Kaixo nenuka, zelan zau eze. Gaurko bidizu. Gaurrengo gu berba, zozer, txikiken dano nahi oguna, gero bilurre moten da bena, eta gero ja ez da nahi barregarri ze. Hori da etxetik aldetik. Ba, iniak horretana, bizitza oso esaten otzen ama. Aldena jotein, nik 18 urtegaz aldena jotein, hemen etxin ez to nahi egon, gero heltzen di 18 urtik da, bilurre moten dau, uf, eta gero 25 ama, zer da faltzeko etxeran hoi? Edo zein eskusa da ona gurasun etxingatzeko, eske, ze puntotara, helduna ez da, da hori evoluzioa euketan bitartin, tontixena eta diru asko galduot, asko. Ontsa salduko zuet, zeba. Ordun hemen nator, zueri laguntza bat, eskaintzera, soluzio bat, emotera. Jakingo baneuke hau, zebai. Gaur azalduko zuet, zelan emantzipau, eta dirutxuk aurreztu, bakizue justu-justun gabizela. Hau ja ez da bromi. Ordun, sartu intro, eta hasiko gara. Janire atxurra! Bueno, bakizue, Jani atxurra zela zuekin, justu aholkularitza! Kontekstu ipintxeko. Ni 17 urtegaz aldeine ban. Nire isekon etxera. Urte beta guntaune banan, eta gero ja alokairu batera jo nintzen. Eta horra zizin nire desgrazizat. Ba? Historia asko dekedaz, baten bat kontako etzuetuntxe. Segun zelan doien egune. Bale, behitu. Prometitzen bazte zue. Bide jo zu ikusiko zuela. Nik amaieran kontauko zuet. Pixu partekatzen egon nintzen. Epoka osun urte askon. Pasau jaten gauzari lotzagarrizena. Bale? Prometi ditzuet. Baina lehengo parte zerizu, entzunen bida. Ni akortana hasi nintzen ordaintzen 250 euro hilabetin. Gero ja lagurtera, ize 400 piko. Así que goixan, ez isetera ni. Bale? Ze hau existitzen da oindala askotik. Eta inoz ez dut erabili? Emantzipa! Diru laguntza bat, alokairu edo hipoteki ordaintzen laguntzetzuna. Ni nun egonaz. Osea, nik oindala lagurte bineban pertsoni. Ontxe konturetuna. Ez pentsau, 300 piko etxe txugaitik, Neu bakarrikan ez. Komun zulo bardin erabilke gendu nirue pertzulok. 3 pertsona gengu zenan. Bale? Hori da gauzi, ez ni bakarrik. Ojala ni bakarrik izango nintzen. Ez! Konparti almo. Konpartitzen emun eperdiko almorrami. Osea, ez. Danok, komun zulo bardin erabilke gendu txe da kaga. Baina, bueno, dano pasago gortik. Así que, whatever. Goixan astera. Lehenengo bioguna da, imagina hau ez dakizula, zer dan hau, ordun, betiko badun mesedez, Googleen sartu. Emantzipa. Egize esan, ez dut nahi inogaz burrukanein. Baina Eusko Jaurlaritza izeteko, webguni superrondo da. Normalin, kriston arkaikuk di. Ez dakit inoz junsarien, haciendara eta holan, Matrixeko pantaiak emoteikue. Ikusi oso hori baltzan letra. Tipiko, pelikulan estena de hackerri pintotzuena, holakuk didanik izatot. 2026 holan gaz ondino? Ordun kontra todo pronostiko hau zabaldune banin esan eban. Zeba da hain ondo. Hemen ipien dau. Hasieran, sartze zara emantzipa. Da emantzipak bialduko zaitu gazte aukera webgunera. Dana da bardina, bale? Tranquil. Emantzipa deitzen da diru laguntza. Bale? Bebai, kontura eukibegu, 23-29 urte bitartin dala. Zu gehiago dekezuz? Da seme alaba baukezuz? Bakizu zelan bialdu etxetik harin. Ez da eskusarik. Hau eske edonok aldau bili. Nire gurasuk hau jakingo baben, esango estien janire espabilau. Haitzuzu, eskamen, informazioa badoi, eta bator, Da gero nire inok hau ezin izeste esan? 26 dekedaz, da 17 urtetatik etxetik kanpo. Iken 300 euro. Amendik kalkuladori baina enoi ataratera ze ez ton nahi jakin. Osa, gaur libremente erabakitzot ez ton nahi jakin. Lehengo, garrantzitzuena. Bakita hemen botoie oso hori dala eskatu diru laguntza. Baina ezein, ez pozu ez baldintzak beteten. Alperriko bierlekuen gozue. Así que lehengo ikusi biogu zeintzu dizen baldintzak, da beteten boguz, bialdu, soluzitu de. Gauzi da, data bitartitan eskatu bida.
Ordu nik esan dut, ez dakit no zentzungo zuen hau. Baina ni hau eiken hauenin, 2026ko maiatzin, hasten da, eta amaitzen da asarun. Ize urtero eiken da. Orduan, bueno, aurtengo esposu atrapau, urrengoku atrapau. Bale? Baina gogun euki. Eta eskaera guzti aldaen online. Hori guztetexako. Fobia sozial dalako gauzarilla, gentigaz interaktuetik, geroa da gitxia. Orduan, online aldo guein. Gero hemen, jakiteko, ia baldintza beteto guzen, edo ez, edo tal, ze dokumentazio emon biogun, eta hori dana da, benetan ez dut supera saldute, dokumentazioa klikeiteko bototxu. Hor, dana dekegu. Ze diru laguntzi altzue emon alokairureko, edo ja, amen, reinona basara, baina hipotekarako. Etxe bat erosten bozu. Bai, gauzia, demostra onbiozula. Hori da garrantzitzu, baki nik ezautzu jente asko, kontratu bari dauena, kontrato rarukin, bikotin etxin, da tal, ez. Biozu kontrato bat, zeure izenin. Alokairuku bada alokairuku, hipotekina bada hipotekaku. Demostrau biozu, zu horretxin bizizarila, da zeu itezarila kargu horretaz gaztugaz. Hori oso importantia da. Tramparik ez da, ez aleginu trampa eiken. Ezein trampa. Eta hori enbiozu erregistrora jun, eskatu kontratu, tititi, Hori bekriston papeleu da. Orduan, badakizu ez tekezula alperriko bierleku ezein. Bebai, demostra biozu ez tekezula beste etxe bizitza bat, tia. A ber, etxe daukezu de veraneo, Miamin, ez dozu bier, 300 euroko diru laguntza. Hori sobran dakit, altzut esan. Orduan, hori demostran biozu. Ez tekezula, bigarren etxe bizitzarik, ez dakizer, bakizer, ez dakizer. Nik hori sobran da, ez dakizo zedekedan nire erixenin. Uston dire telefonu. Telefoniako kontratu ez dagoela nire erixenin. Gero gehiza dekezu ez, hamen igun lanok esango da, zer da, 75.000. Hori da, ebitetako jentik eskatzi diru laguntzak baukonin. Sobran baukezu. Ez bizi diruz goze. Ez posu bier, ez eskatu. Ze bada jenti bidabena. Ui, zer izuek ipintena derrepentin ez da. Baina bai. Eta gero bai. Egon bizara, erroldatute, atzenengo 10 urtitan, minimo bat 3 urte, edo jundan urte betin. Basikamente hori da, demostrau biozu, diru biozula, berton bizizarila, legalki zauzela, bai, kontratu bategaz, alokairun. Hori da importantiena. Eta listo, nenaz, botatzuet kriston txapi, baina espero benetan non hori laguntzi. Akordau, gazte aukera edo emantzipa topau, eta hor dekezue informazio guzti. Eta bueno, ja txapa guzti entzua zue. Oin dator parte interesanti. Kontaukotzu bat txepa zeusaten. Hau zan, larun bat, bero ikeban. Eta kontu neukiteko gu ginen iruneska, un komuntzulo. Dana juergan junzin, neu bakarri nengun. Eta bentana zabalik, porque kriston beru, tia, dordu ni nengun. Entanga, eta horretxepe bero motesten. Dordu munkendu inoan. Eta nengunan, bilosik disfrutetan dela freskura. Eta goxeko 3, goxeko 4, goxeko 5, da derrependin txiseguri. Eta hori txiseguri zatozuna, al máximo aguntaukot, ze esto nahi komunera jun. Komune euen, hausan nire geli, da aurreko komuneko ati. Pasillo pasau ineban. Dordu nire burun, pentsaruan, ia, 10 minutu gehiago etxaingot, 10 gehiago. Da ikusten ebale, sinorrez etorlera etxera esan eban, baigulonen eskake etxetik kanpo gatu di, ez di etxera etorriko. Eta orduan kamiseta bat ezipintiarren, erabakine ban, ontxe da momentu. Kontu neuki 2 ordu gonintzela atzeratzen. Alperguri gaitik. Gero garezti urtesten asuntuk. Da, atzeratzen. Da juritzen, urtere bat gelatik, eta ni bilosik, zabaltzo pasilloko ati, da justo, sarratzotan nire gelako ati, pasillun amaieran amen etxeko ati, ni amen bilosik, eta entradako ati zabaltzen da. Da sartzen da nire pixukidi, mutil bategaz. Nor da hori mutile? Ez dakit inoz ez jakingo da, ez da nahi jakin. Baina arek mutilek etxera sartu banin, eukiban dana juntasunin, foko bat fondon, dani bilosik. Komunera jumene balako, akordetana, eine ban. Eta amata une ban, pasilloko argize. Da zaratzen, ez biztu argize,
eta besti. Baina janire zer pasaten doderik ez biztu. Ilunetan, enek izen janun sartu. Eta ineban, argizan mataute, holan paretetan jun, bilosik, komunera sartu nintzen erarte. Pentsaot, ni lotzatute, baina imaginau mutile. Bueno, honegaz neskigaz noi, beran etxera, musutxu batzuk emotera. Ta derrepentin, neskin etxera sartu, da dekezu, beran pixuki di 10 metrora, bilosik goxeko bostetan foko bategaz gaineri. Baina esko, amendek edaz amaino bi foko handizau egaz. Lotzagarria izen zan, da horren buruz gero gehiaz gendu nein berba. Baina bueno, mojarela, aurregun kamiseti pini da ez izen alperra. Behintzet tangi jantzik eukiko ganeban, minim, baina ez. Así que horixe, ai ama, lotzatutena. Janire atxurra lehengoz lotzatute da. Bai bana. Ordun gaur musutxu, baina papun bakarrik. Timidita ipinina. Así que urrengoko bidizora arte, disfrutau nire musu papun. Venga, ala, aio! Zuzendari lanetan, Iñaki Beraetxe gixajuk nahikudeko nire berbaldize kontroletan. Hau dizun nautxizebe, bera da. Edizoan, sare sozialetako edukiak eiken eta gainerako guztizen, Mara Narro. Nire marrazki politanak eikeitu zena eta irudizen arduradune, Lander Rayon. Aurkezle eta gidoilari, nine ekipo Janire Atxurra, bakizu hemen, berba da berba. Eta ekoizle jauna, Jose Felipe Ausmendi, bakizu eso zerrespetxatzo guztetan, edo faion bat bada, berari esan on time ekoiztetxeak, EITB mediarentzat ekoiztua!